Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur azaroak 6 asteazkena bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Lorea Floresekin egongo gara hizketan, Aliantza Klima Nafarroatik datorrena. Urriaren 31an goizeko 11etan geltokin eman zuten prentsaurrekoa, Nafarroko gobernuaren aurka ireki duten prozesu judizialaren berri emateko, eta honen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Eta beste alde batetik, Anerekin egongo gara aritu elkarlantzaretik datorrena. Anerekin alokairuaren inguruko problematikaren inguruan arituko gara. Eta abenduaren 14ean Bilbon egingo duten manifestazioaren inguruan baita ere. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1648an homosexualak izatea egotzita 14 gizon bizirik errezituen Mexikoko inkisizioak. Urte batzuk geroago, 1975ean Mendebaldeko Sahara okupatuz martxa berdea abiatu zuten marokoarrek. Egun berean baina 1986ean Donostiako Bilintx liburu dendaren aurkako eskuin muturraren atentatua egon zen lehergailuarekin. Eta bukatzeko, 1991an, kurdueraz mintzatu zen diputatu bat Turkiako parlamentuan lehen aldiz, irain artean. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko gobernuak bizitegi merkatuko eremu tensionatuak deklaratzeko prozesua abian jarri du 21 udalerriekin eta foru komunitateko biztanleria osoaren 68%ko txirura iristen dira. Nafarrok eguneko zentro berria estrenatu du Iruñan gizarte arrisku egoeran dauden 3-16 urte arteko adingabeak artatzeko. Nafarroko gobernuak zuzenean emango du YouTubeko kanalean haurtzaroan eta nerabezaroan pantailak erabiltzeari buruzko eztabaida publikoa. Afiliazioak gora egin du berriro Nafarroan eta enpleguaren gehieneko kota historikora iritsi da 312.754 pertsonekin, duela urte bete baino 4.585 gehiago. Nafarroa uholdetara egokitu da prebentzioaren teknologiaren eta obra hidraulikoan den bidez. 20. mendeko euskal artearen ezinbesteko 3 figura Oteiza, Txillida eta Basterretxea izanen dira protagonista azaroan Kondestable Zibilboxean. Elizondoko Txokoto tabernak hainbat ekitaldi prestatu ditu azarorako. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean, alde batetik, Olagarrua izeneko antzerkia egongo da Nafarroako antzerki eskolan. Antzerki aroak eta tipiak antzeztutako obra da, eta herri bateko 3 emakume, Olatz Beobide, Maitane Perez eta Nerea Arriola, eta Olagarro bat dira antzezlanaren ardatza. Helburu bakarra dute, gorputzetik, plazeretik eta fantasiatik datozkigun erruak txikiak ala handiak astintzea. Arratsaldeko 7etan Nafarroko antzerki eskolan, sarrerak txarteldegian eta online. Beste alde batetik, Rifka honengatik eginen dugu dantza liburuaren aurkezpena egongo da Labagunean. Rifka honengatik eginen dugu dantza Mohamed El-Kurden liburua euskaratu du Eider Beobidek. Liburuaren aurkezpena egingo dute Beobidek eta Xalba Ramirez musikariak, arratsaldeko 7:00 Laban. Gainera, Antsoaingo kultur aroaren baitan pribatutasuna sarean tailerra antolatu dute.
Kultura digitalean ezinbestekoa den norberaren segurtasuna zaintzeko oinarrizko kontzeptuak eta eskura dituzten baliabideak erabiltzen hasiko dute gazteek. 12 eta 25 urte bitarteko gazteei zuzenduta dago jarduera, doakoa da eta Harrobi gaztelekuan egingo da. Ostiralean, Arturo Kanpion abesbatzaren emanaldia egongo da Euskaldunon biltokian, Txantrean. Arturo Kanpion abesbatzaren 20. urteurrena dela eta emanaldia egingo dute Txandreako biltokin. Arratsaldeko 8etan hasiko da emanaldia. Larun batean, alde batetik, manpin jaialdia Tomasitaren etxe kaskorra egingo da Mendillorriko Zibiboxean. Hainbat espazioren azterketa sensoriala proposatzen da. Helduek eta aurrek harreman afektiboak eta fisikoak elkarrekin esperimentatuz materialetatik eta egitura espazialetatik abiatuta. Talde jolasean aritzeko esperientzia honek halaber erakutsi nahi du artelana bizitzarekin lotua dagoela. Beste alde batetik aurrentzako joskintza tailerra egingo da Euskaldunon biltokian, Txantrean. Aurrentzako joskintza tailerra antolatu du biltokik. 10 aurrentzako tokia egongo da eta aldez aurretik izena eman behar da. 8-12 urte bitartekoei zuzenduta dago eta tailerraren prezioa 10 eurokoa da. Goizeko 10 erdietatik ordu batak eta erdi bitartean egingo da ikastaroa. Jarraian, Antxoaingo bizilagunek Printze Txikia liburuaren irakurraldi publikoa egingo dute goizeko 11etan. Irakurketa jarrai eta banatua egingo da, ekitaldi herritarra baita. Udaletxeko bilkura aretoan eta hitzordua eta adin guztiei zuzenduta dagoen doako jarduera da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Susundegik hartzekodunen konkurtsoa eskatu du 59 milioiko zorrarekin. Altsasuko lantegia zabaltzeko bazkide industrial baten bila jarraituko du, 380 langilerekin ertean. Enpresaren finantza egoera berregituratu nahi du konkurtsoaren aurreko fasean lortu ez dena. 8,9 milioi zor dizkie hornitzaileei. Argazki nagusian pertsona bat loia garbitzen saiatzen ari da Katarrojan. Danak Valentziako erkidegoan sortutako hondamendia gertatu zenetik astebete bete denean. Titularrean 10.600 milioi danaren kalteetarako. Valentziako uholdeen ondoren desagertutako 89 kasu ofizialki erregistratu dira. Nafarroako 58 udalerrik plan propioak dituzte uholdei aurre egiteko eta 22 alerta aplikazioak dituzte. Hori koloreko berrietan, alde batetik babesleku militarra Belaguatik desagertu da. Beste alde batetik, koparen testu inguruan, osasunaren pasalekua Txiklanan. Jarraian, kanpaina itxiera frenetikoa AEB-etan. Eskuineko berrietan, alde batetik, Nafarroak 312.754 langile lortu ditu lehen aldiz. Beste alde batetik, Itoizko ura 1.087 hektariarekin iritsi da Karkar eta Andosillara. Jarraian, Iruñan arratoiak desagerrarazteko 3.313 jarduketa. Diario de Navarraren titular nagusian, Susundegik hartzekodunen konkurtsoa deklaratu du. 2 hilabetez inbertitzailerik aurkitu gabe egon ostean. Altsasuko karrozeriak 380 pertsona ingururi ematen die lana. Argazki nagusian, dozenaka ibilgailu pilatu dira Paiportako zelai batean, kaleetatik kendu ondoren. 10.600 milioi hondamendiari aurre egiteko. Estatuak 60.000 euro emango ditu etxe bizitzak konpontzeko eta udalen larrialdi gastuen 100% ordainduko du. Polloko sakanan, argako ur goraldirik handiena baino 5 aldiz ur gehiago pilatu da. Eskulagunak Nafarroako hainbat tokitatik iritsi dira. Eskuineko berrian, estatuak 11.500 funtzionariori ordaintzen die osasun pribatua Nafarroan. Goiko berrietan, ezkerrekoan, osasunak goleadarekin hasi du Kopa Txiklanan, 5 irabazita. Eskuinekoan berriz Patxi Amezkoa nafar gidoilaria Netflixentzat. Gararen titular nagusian, etxe bizitza prezio errekorretan Iruña eta Donostian.
Metro karratua 5.631 eurora iritsi zen urrian Gipuzkoako hiriburuan eta gune tentsionatu izendatzeko dokumentazioa bidali du. Argazki nagusian AEB-tako hautestontziak ditugu. Titularrean, AEB hauteskunde polarizatuenen ostean. Erdiko berrian, Michelinek 2 gala lantegi itxi ditu eta Gasteizera bideratuko du lana. Eskuineko berrietan, alde batetik Bilboko suhiltzaileen hitzetan, Valentziatik, lan asko dago egiteko. Beste alde batetik, Netanyahuk kargutik kendu du Gaiant, Gazaren inguruko desadostasunarengatik. Jarraian, Juan Mari Beltranen ustez, gozokia da Manuel Lekuona saria. Azkenik, Ixa Sánchez Erauskinen perfila dugu, Espainiako ohorezko sailburu ordea eta kazetari konprometitua. Berriaren titular nagusian, Netanyahuk kargutik kendu du Israelgo defentsa ministroa. Lehen ministroak adierazi du gerren kudeaketan desadostasunak dituela. Israel Kantz atzerri ministroa zena izendatu du Joab Gallanten ordezko. Eskuineko argazkian Joan Mari Beltran dugu. Titularrean, Juan Mari Beltrani aitortza Manuel Lekuona sariarekin. Eusko ikaskuntzak nabarmendu egin du musikari eta ikerlariak musika tradizionala berreskuratzeko egin duen lana. Ezkerreko argazkian, herritarrak botoa ematen atzo New Yorken. Titularrean, mundu osoa begira. Milioika estatu batuarrek eman dute botoa hurrengo presidentea aukeratzeko. Erdiko berrietan, alde batetik Donostia tentsio handiko eremu izendatzeko eskatu dio udalak jaurlaritzari. Beste alde batetik, larrialdietarako inbertsioa igo nahi du jaurlaritzako segurtasun sailak. Jarraian, Elgarrekin lelopean eginen dute herri urrats, Senpereko eta Donamartiriko ikastolak laguntzeko. Bukatzeko, Behobia Donostia 20 kilometro baino luzeago izango da lehen aldiz. 20.186 metro. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Maria Solanaren hitzetan, gobernua osatzeko negoziazioak oso gogorrak izan ziren niretzako. Ongi etorriko zait distantzia hartzea. Maria Solana RTVeko administrazio kontseiluko kide izateko proposatu du EAJak. Foru parlamentua Gibelean utzirik Madrilera joanen da geroa baiko kidea. Kitzikagarria zaio bere gogoko bi alor, komunikazioa eta politika. Uztartzen dituen kargu berria, baina halaber ez du ezkutatzen ongi etorriko zaiola Nafarroako parlamentutik urruntzea. Ez dagoelako ados geroa baik legealdi honetan harturiko norabidearekin. Horiek guztiak eta gehiago izan ditu hizpide Solanak gaur goizean Euskal Herria Irratiko Metropoli Forala saioan. Eskuineko berrietan, goikoan, jai giroko eraso sexisten protokoloa berrikusiko dute hainbat eragilek elkarlanean. Nafarroako indarkeria sexistaren aurkako emakumeen plataformak jakinarazi du aurten jai girorako eta bereziki Sanferminetarako erabiltzen den eraso sexisten aurkako protokoloa berrikusteko lan bat bultzatuko dutela elkarlanean. Azaroaren 13an izanen da prozesuaren lehen hitzordua, katakraken. Behekoan, Eider Castañedaren hitzetan, desproporzionatua da desordena publikoak egoztea. Lizarran udaltzaingoak 27 gazte deitu ditu deklaratzera herriko festetan desordena publikoak sortu zituztelakoan. Txosna gunea eta zenbait peinen barra gunea herrigunetik aldendu nahi izan zituen UPNeko alkate Marta Ruiz de Aldak eta protesta egin zuten Puiko jaitxialdiaren ekimenean. Izua sortu nahi dute gazteen artean, baina ez dute lortuko. Larunbatean elkarretaratzea eginen dugu egoera hau salatzeko, azaldu du Eider Castañeda Txosna guneetako kideak. Kaixo, lehen esan dugun bezala, orain Lorea Floresekin gaude, Klima Aliantza Nafarroatik datorrena. Kaixo, zer moduz? Egunon ongi. Bueno, urriaren 31an, geltokin, goizeko 11etan, prentsaurreko bat egin zenuten, ezta? Baina horrekin sartu baino lehen, azaldu guzu pixkat zer den Aliantza Klima Nafarroa. Hau aliantza bat da, erranen nuke 2020 inguruan sortu genuela, hainbat talde ginen Nafarroakoak, ez bai ekologistak, sindikatuak eta
bertze motakoak aldaketa klimatikoarengatik kezkatuak eta bereziki Nafarroan bizi genuen egoerarengatik, ez? Eta politiketan nahikoa egiten ari etzela hori, ez? Horrekin kezkatuta eta holako elkarte bat sortu genuen hainbat eragilerekin eta pixka bat ere erantzunez momentu horretan Espainiar estatu mailan ere sortzen ari ziren antzeko aliantzei jarraiki. Eta ze behar konkretu identifikatu zen ituzten eta gero ze helburu ditu aliantzak? Behar konkretuak, bereziki ez, kezkatua gaudelako larrialdi egoera batean, larrialdi klimatikoan, ikusten dugu gero eta ingurumen gertaera bortitzagoak ditugula, suteak direla, idorteak direla, uholdeak direla, ez? Eta honen antzinean kontrara gure agintari eta enpresen ekina ez da behar bezalakoa izaten ari, ez? Ikusten dugu ez dagoela ausardia nahikorik. Eta pixka bat, ez, horrekin gure helburua bada, ez, politika ausartago batzuk bultzatzea eta baita ere jendartea kontzientziatzea ere. Eta 4 urte hauetan nolako bilakaera izan du aliantzak? Beti batez ere, antzeko kolektiboa gaude, 15 bat garela uste dut, baina, badakizu ez, nola diren gauzak batzuetan batzuek ez, parte hartze sendoagoa dute, gero bertzeak ez, hautzen, baina, nolabait usten dugu, eta batez ere orain arte, mobilizazioak eta deitzen genituen momentu jakinetan batez ere klimagailurrei dagokiola edo eta Nafarroan ere gertakari bereziren bat baldin bazegoen sensibilizatzeko eta gaia astintzeko asmoz. Eta helburuen aldetik aurrera pausoren bat egon da 4 urte hauetan? Zer diozue, Nafarroako politikei begira, edo, hor izan, alde batetik ez, aipatu beharra 2019an Nafarroako gobernuak eta parlamentuak adierazi zutela, edo onartu zutela larrialdi egoera, klima larrialdi egoera, eta hori alde batetik nolabait positibotzat hartu genuen hasiera batean, zidurien, gaiaren larritasuna arduratzen hasi zirela, baina gero gure poz hori pixkat lausotu zen ikusirik deklarazioa egin baina gero beharrezko neurriak hartzen ez zirela ari, baina gero 2022an onartu zela Nafarroako aldaketa klimatikoaren legea aho batez parlamentuan, eta hori ere bada nolabait aintzinera pauso bat, ez? Gure balorazioa legearena ez da guztiz ona, uste dugu haunitzetan asmo onak badituela eta badituela punto positiboa, baina gero ere baditu hutsune haunitz eta kontu haunitz badira asmoen deklarazio hutsak eta ez daude hainbertze bete behar, ez? Baina, dena dela badago, ez? Hor arau bat, ez? Oinarri bat, zeinetan oinarritu, hemendik antzinera ekintza klimatiko ausar bat garatzen joateko. Eta nolakoa da zuen lan egiteko modua? Nola antolatzen zarete aliantzan? Normalean asanbladak egiten ditugu beharraren arabera, batzuetan hilabetean behin, gero batzuetan aktibitate gehiago dituguela eta agian eskatzen du, astero edo bi astero elkartzea, eta mota guztietako gauzak egiten ditugu, ez? Erran dudan bezala, kale adierazpenak, hitzaldiak, gero ere maiz politikariekin bilerak eskatzen ditugu, ez? Beraiei egoeraren berri emateko eta gure eskaerak helarazteko eta hori ez, beti badugu koordinazio talde bat eta hortik pentsatzen ditugu ekintza eta helburu ezberdina. Eta gehiago gaian sakontzen, nola eragiten du klima aldaketak gure gizartean? Ikusi dugu ez, temperatura globala igotzen ari da, eta hemen ere hori nabaria da, dagoeneko bataz besteko temperatura baino grado
bat eta hiru, 1,3 grado gehiago ditugu, ez, industria aurreko temperaturarekin alderatuta, eta honek zer eragiten du, uda beroagoak, hasteko, ez, bero bolada ugariekin, lehorteak, ez, ur eskasia, gero batean euria egiten duenean, sekulako euritea botatzen ditu, ez, aurreko asteburuan Valentzian gertatu zena kasu, ez, baditugu, batez ere gertatzen dena izan ditugun, ez, beti gertatu izan du diren gauza horiek, lehorte, bero, euriteak, horiek gero eta bortitzagoak direla, ez, eta horiek zuzenean eragiten du gure osasunean, gure segurtasunean, eta baita ondasun eta aktibitate ekonomikoan ere bai. Eta zer egin dezakegu herritarrak honen aurrean? A ber, herritarrak egia da, badaukagula aldaketa bultzatzeko aukera txiki bat, ez? Garrantzitsua da, gure eguneroko ohituretan nola mugitzen garen, zer kontsumitzen dugun, nola kontsumitzen dugun, zenbat kontsumitzen dugun, ez? Adibidez, kotxe hartu beharrean, oinez bizikletaz edo garraio publikoan joatea hobe da, gertuko elikadura eta animalia torria duena ebitatzea hobe da, ez? Behar duguna bakarrik kontsumitzea eta alden hori bigarren eskuko izatea, ez? Horiek dira egiten aldituguna, baina egia da, individualki aldaketa handiak sortzeko gaitasuna mugatuagoa dela, ez? Eta enpresek eta gobernuek edo instituzioek badute botere askoz handiagoa aldaketa handiagoak eta azkarragoak bultzatzeko. Orduan, herritar bezala ere egin dezakegun gauza garrantzitsu bat bada hori, ez, olako mobilizazioetan, ez, eta antolatzen direnean agintariei aldaketak eskatzeko, horietara batzea, ez, mobilizazio horietara, kolektiboak gero eta garrantzia gehiago du, hori, ez, presioa sortzeko eta benetan aldaketaren magnitude handiagoa bultzatuko dituzten neurriak hartzeko, ez, gobernu edo enpresek. Eta instituzio publikoak zer egin dezakete kasu honetan, Nafarroako gobernuak zer egin dezake honen aurrean? Lehenik eta behin 2019an deklaratu zuten larrialdi egoera hori benetan sinestea, ez? Konparatzen badugu larrialdi egoera hori deklaratu ondotik hartu ziren neurriak edo, eta adibidez COVID-arekin, pandemia garaian larrietasun egoera horretan hartu ziren zenolako neurri drastikoak hartu ziren, ikusten dugu, ez, larritasuna ez dutela berdin sinesten. Orduan, ez, lehenik eta behin sinetsi behar dute egoera benetan larria dela eta neurria ausartak hartu. Gero eta gehi ikusten ari gara, hau nintzen tan merkeago dela orain neurriak hartzean, eta batzuetan aldaketa sakonak eskatu eta ez errexaik izan eta ausartak izan behar gara, baina merkeago eta hobe da hori egitea eta ez ondorio latzetara itxaron eta gero ondotik konpondu behar izatea. Orduan hori sinestu behar dute eta neurri ausartak abian jarri. Eta enpresen bete beharrak zeintzuk dira honen aurrean? Enpresek zintzo jokatu behar dute. Ikusten ari gara gero eta gehiago, egia da gizartea gero eta kontzientziatua dagoela, eta agian begiratzen duela ze produktu edo zeintzuk diren, ustez jasangarriagoak, edo naturalik kalte gutxiago egiten diotena, baina enpresa haunitzek greenwashing-a erabiltzen dituzte edo irtenbide faltsuak. Orduan, zentzu horretan garbiak izatea, eta benetan konpromisoak hartzea eta beraien ekinak aldatu eta egokitzea, eta ez erabiltzea, publizitate faltsu hori. Benetan planeta hobe batean sinesten badugu, horretarako badaude aukerak, pixkanaka transformatzen joateko, eta sinetsi behar dute eta egin, eta hori, zuriketa berdeari edo uztea. Hori daude kasu batzuk non aldaketa klimatikoaren aurkako neurriak erabiltzen dituzte marketinga egiteko eta nola identifikatu dezakegu horiek? Gero eta zailago da, baina adibidez, kaso baterako jarriko dut
Repsol bezalako enpresa bat, ez? Repsol gero eta gehiago bidaltzen ditu mezuak, berriztagarri gehiago jartzen ari dela, orain hidrogeno berdearen kontuarekin, ez? Baina gero datuetara jotzen dugunean ikusten dugu beraien aktibitate ekonomikoaren 80% baino gehiago erregai fosiletan oinarritua dagoela. Eta orduan enpresa batek zeina beraien interes nagusiak erregai fosiletan dauden eta gainera egunero berrietan, ez? Orain ikusten ari gara ze presio egiten ari diren, zergak eta aurrelakoak, ez? Murrizteko beraientzako, hor ikusten dugu benetan, beraien interes ekonomikoak babestu nahian dabiltzala batez ere, eta gaina interes ekonomiko horiek erregai fosiletan oinarrituta daudela. Orduan, Repsol etortzen zaigunean erraten energia berriztagarriekin lanean ari dela, 0,2 bat, baina bertze guztia erregai fosilak dira. Orduan, hori argi jakin behar da, eta egia da beti ez dela erresa, baina informazioa bilatuz gero beti topatzen. Eta orduan, jokatzen dute pixkat herritarren ezjakintasunarekin? Ez nuke ezjakintzat hartu nahi herritarrak, ez? Baina mezu, bidatzen dituzte mezuak haunitzetan, konfusoak dira, ez? Edo, hasten direnean anuntziatzen, hainbat, hori zuhaitz landatu dituztela, euren emisioak konpensatzeko, eta hori jakin behar dugu, irtenbide faltsuak direla, ez? Behar duguna da benetan negutegi efektuko gasen murrizketa efektibo bat, ez? Eta ez dute balio isuri horiek egiten jarraitzea, eta hori zuhaitzak landatzen aritzea hori konpensatzeko, ez? Hori guretzat irtenbide faltsuak dira, eta egia da bagian ez direla errex, ez? Identifikatzea, herritar batzuengatik, baina hor ere, ez? Gure lana, aliantzaren lana eta talde ekologisten lana horretan da pixkat, ez? Saiatzea hau denaz informatzez, beraien potere edo makillaje horiek garbitzen laguntzeko. Esan duzun bezala, martxoaren 22an, 2022ko martxoaren 22an, parlamentuan aho batez lege bat aurrera onartu zen edo, klima aldaketari eta transizio energetikoari buruzko foru legea, eta ze bete behar zituen honek? Zituen hainbat bete behar, eta gainera ez positiboki baloratzen altziren, eta bete behar hoiei gainera epe batzuk jartzen zizkion legeak, ez? Adibidez, ez hartzen zuen legea onartu eta urte batera egin beharko zela arautegi bat, zeinak ez harriko zuen ze lur ziren egokiak energia berriztagarriak ez hartzeko, ez eoliko edo eguzki plaka, instalazio handiak, eta zein lur ez ziren izanen egokiak, eta hainbat irizpide, ez, hori erabakitzen laguntzeko, baita ere, bertzea arautegi batzuk, adibidez, pobrezia energetikoari aurre egiteko mekanismoak ezarri ahal izateko, edo berriztagarrien instalazioa handi hauetan, adibidez, herritarren parte hartzea edo parte hartze publikoa errazteko arautegi garatzea, ez? Eta holako hainbat arautegi bat ziren, bazutenak legea onartu edo urte bat edo 2 urtetara onartu beharko zirenak, eta momentuz ez direnak onartu, ez? Eta zeintzuk dira eman dituzten arrazoiak? Arrazoi garbirik egia errateko ez zaila dela, administrazioa motela dela, baina egia da momentuz ofizialki, izan genituen, ez? Alderdi politikoekin bilera batzuk, eta egia da arrazoi garbi eta sinesgarririk behintzat ez zigutela eman. Eta hau salatzeko urriaren 31an prentsaurrekoa egin zenuten geltokin, ezta? Hori da, ikusirik ez, denbora aurrera zioala, eta legeak ezarritako hainbat epe ez zirela betetzen ari, hori agintariekin eta baita oposizioan zeuden alderdiekin, eta hainbat bilera egin genituen, baina errandudan bezala, ez genuen ikusi azalpen argirik edo guri behintzat konbentzitu gintuenik, ez? Eta hori ikusita erabaki genuen auzietara jotzea, ez? Eta momentuz hori auzi errekurtso bat
jarri dugu, hori erranez ez, Nafar gobernua ez dela berak onartutako aldaketa klimatiko eta transizio energetikoaren legean onartutakoa ez dela betetzen ari. Eta errekurtsoa erantzun dizuete edo oraindik ez da gauzatu? Ez, hori da, udaberri honetan, lehendabiziko errekerimendu bat aurkeztu genuen, ez? Prozesu honek hainbat etapa ditu, ez? Eta prozesuari hasiera eman genion udaberrian, eta kasu honetan bada errekerimendua da, aurkezten dena Nafar gobernuari, kasu honetan galdetzen da, ez? Guk daukagun informazioaren arabera, uste dugu Nafar gobernua ez dela legea betetzen ari, ez? Aipatu ditudan puntu hauenari berriztagarriei dagokiela, pobrezia energetikoari eta bar. Eta horre egiten genuen, nolabaiteko informazio eskaera bat, ez? Eta Nafar gobernuak zituen hainbat hilabete, erantzun bat emateko, horri erran dugu, betetzen ari gara honengatik, edo ez gara betetzen ari bertze honengatik, baina ez genuen erantzunik jaso. Eta orduan orain, bigarren fase bat da, zeinkan erran dugu, ez du erantzunik jaso, orduan auzi errekurso bat aurkezten dugu ja, eta orain Nafarroako auzitegi gorenak erabaki behar du, badagoen nahiko oinarri, prozedurarekin jarraitzeko edo ez, eta erabakitzen badu nahiko oinarri badagoela, orduan jarraituko dugu eta ja salaketa eginen dugu, ez? Baina momentuan hori gaude fase batean, zeinetan Nafarroako auzitegi gorenak hori, eman barra dion jarraipena edo ikusiko dugu zer gertatzen den. Eta zer uste duzu gertatuko dela? Olako kasuetan zaila, ez? Batzuetan justiziarekin, ez dakigu, ez? Justizia edo behintzat auzitegiak ez dakigu hori ez, justiziaren zein aldetan dagoen, baina egia da, Suitzako emakume nagusien elkarteak, Europako giza eskubideen auzitegian izan zuen sententziak, ez? Emakume hauek salatu zuten hori giza eskubideen auzitegira, beraien estatua etzen ez aski egiten ari aldaketa klimatikoaren aurrean, bera herritarren eskubideak urratzen ari zela, ez? Eta Europako giza eskubideen auzitegiak arrazoi eman die emakume horieri, ez? Guretzat honek ezartzen du antzindari bat, argi uzten duena gobernu batek ez duenean aski egiten bere herritarrak babesteko aldaketa klimatikoak ekar ditzaken ondorioen antzinan, hori bere herritarren eskubiak eta bere herritarrak arriskuan jartzen ari da, eta honek ezarritakoa antzindariarekin, itxaropena badugula orain. Zer gertatuko den, zaila jakiten prozesua seguraski luze joko du, eta ikusten joan beharko gara. Eta epaiak azkenean ez badizuete arrazoia ematen, zer egiteko prest zaudete? Ez dakit, hori oraindik ez dugu solastu, oraintxe hasieran gaude, hainbat erabaki hartu behar direz, prozesu hauek ere badaukate, gastu ekonomikoa, eskatzen dute denbora, esfortzua, hori kalera ateratzea informazioa hau, jendeak jakin dezan ere bai, eta momentuan hasierako fase honetan baditugu bertzelako kezka batzuk, hori ez, abian jarri dugu ere crowdfunding kanpaina bat, pixka bat, prozesuan zehar izanen ditugu gastu ezberdinei aurre egiteko, eta momentuan horretan dago gaude, gero prozesuak aurrera egiten joaten denean, ikusiko dugu zer erantzun eman gertatzen denen arabera. Lorea, ja zaude galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo jendeari zerbait esan? Hori ez, hasi dugu erraten norbanakoek edo ez, personek zer egin dezaketen aldaketa klimatikoaren aurrean, berriz ere pixkat animatu ez, hori ez, aipatu martxan jarriko dugun crowdfunding kanpaina honetan nahi duena parte hartzera, eta berdin ere azaroan zehar hainbat mobilizazio deituko ditugu, hori ez, presio egiten jarraitzeko kalean, gure agintariek beharrezko neurriak har ditzaten, eta horietan parte hartzera animatzea. Zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer modu joaten den prozesu judiziala. Mi esker zuri ere. Ondo segi, agor. Bale, aio.
gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena eguzkia izango da protagonista berriro. Goizean goiz lainoa sortuko da barnealdeko txoko batzuetan eta Araban luze iraun dezake. Iluntzean, kostaldean behodei batzuk ager daitezke, baina oro har eguzkia jaun eta jabe izango da. Goizean, hegoaldeko haize suabea ibiliko da eta eguerdi inguruan eki edo ipar ekialdera egingo du. Kostaldetik hurbil maximoetan eragina izango du eta ez dira atzo bezainbeste igoko. Edonola ere, temperatura epelak jarraipena izango du. Ostegunean, eguraldiak berdintsu jarraituko du. Hegoaldean beste egun batez lainoa sortuko da, iraunkorra izan daiteke, txirimiria uz dezake eta Ebro ibarreko leku batzuetan baliteke ez jasotzea. Gainerakoan giro eguzkitsua izango da nagusi. Temperaturak epeletik jarraituko du, hala ere hegoaldean lainoa dela eta maximoak apur bat jaitsi daitezke. Hegoaldeko haizea indartuz joango da eta arratsaldetik aurrera bolada gogorren batekin ibil daiteke. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Anerekin gaude, Aritu elkar laguntza saretik datorrena. Kaixo, zer moduz? Egun hon, eta mila esker ona etortzagatik. Zuri, etortzagatik eta gurekin zuen arazoa plazaratzeagatik. Eta, testa residenzial enpresaren aurrean, mai biterkaritza bat egin zenuten, ezta? Bai, alaxe izan zen, pasaden astelehen goizean. Eta, azaldu guzu pixkat zer da Aritu elkar laguntza sarea? Aritu elkarlaguntza sarea COVID-19 krisialdian sortutako elkarlaguntza sare bat da. Bi problematika nagusi lantzen ditugu, alde batetik etxebizitza sindikatu baten bidez, eta bestetik elikadura herri baten bidez. Bi problematika hauek hartzen dira ardatz moduan, ulertuz langile klasearen pobretze prozesuan, ez dela bakarrik soldatapeko lanean arazoa ematen, baizik eta beste arlo batzuetan, eta hor etxebizitza metaketa eremu ona delako kapitalistentzat, etxebizitza lantzea erabaki zen, eta antzeko elikadurarekin, elikadura eskuratzeko zailtasunak daudenez, horri erantzun bat emateko asmoz. Eta nolakoa da zuen lan egiteko modua, zuen eguneroko lana? Gure antolakuntza modu asamblearioan da, kolektibotasunari garrantzia emanez, eta ulertuz guztion indarrak batzen ditugunean, errazago egin aldela aurre gertatzen diren problematika individualei. Ez direla individualak, baina denak baturik indar gehiago dugula borroka egiteko. Eta ze maiztazkunarekin biltzen zarete? Depende apur bat proiektuen inguruan. Generalean astero, saiatzen gara astero egiten, badaudelako boladak, datozela problematika pilo bat etxebizitzaren inguruan, edo elikadurarekin egiten direlako supermerkatuetan bilketak hilabetan bitan. Eta zein da zuen lan eremua, non aritzen zarete? Gu Iruñ herrian gaude antolatuak, eta gero Euskal Herri mailan kokatzen genuen subjektua baita ulertuz antolakuntza maila lokaletik haratago doala, maila lokalean eragin behar dela egunerokotasunean, baina etxaila nolabait deitzagatik maila lokaletik haratago antolatuta dagoela baita, orduan Euskal Herriko etxebizitza sindikatuekin sarean gaude baita, ordanak batera antolaturik. Eta esan duzu proiektuka lan egiten duzuela, adibidez orain ze proiekturekin zaudete? Proiektuka lan egiten dugu etxebizitzaren aldetik eta elikaduraren aldetik. Elikadura orain dabil supermerkatuetan bilketak egiten eta baita lurra lantzen, baditugu hortik lur batzuk lan egiteko eta antolatzen diren sasketak lortzeko. Eta etxebizitzarekin gehien bat lan egiten dugu alokairoen inguruan, alokairoekin suertatzen diren problematikekin eta etxegabetzekin baita.
Eta orain, alokairuaren problematikarekin testa residenzial eragilea edo agertzen da, zer da hau? Testa Blackstone funtsputrearen filial bat da, Espainiar estatuan lan egiten du, eta estatu honen barruan Blackstone etxejabe nagusienetariko bat da. Guk ditugun datuak gutxi gora bera, Iruñan 500 bat etxe bizitza dituztela dira. Eta eragin handia du merkatuan bai. Eta zer gertatu da azken aldian Karolinaren egoerarekin? Karolina gurekide bat da, gurekin daramatza pare bat urte gutxi gora bera, eta denboraldi hortan bi etxegabetze saiakera izan ditu. Bi etxegabetzeak ekiditu ahal izan ditugu, baina hor dabil borrokan oraindik hori saiesteko. Gure lana beti izan da, bere borondatea delako baita, alokairu kontratu bat izatea, eta holan egoera konpontzea modu batean, baina hor gaude borrokan oraindik. Eta nola antolatzen zarete hau saiestu ahal izateko? Daude bi arlo nolabait esategatik. Alde batetik gure asanbladan lantzen dugu bere kasua, azken finean etxegabetze bat nahiko larria delako, egoera nahiko gordina delako berez, baina baita testaren inguruan antolakuntza lanean gabiltza, testaren maizter askorekin, daudelako oso azerre testarekin, alokairu igoera oso altuak sartzen dizkielako edo etxeak ez dituztelako konpontzen, eta baita egon direlako etxegabetze prozesu gari buztintxurin gehien bat, baina baita hor Txapean, San Jorgen. Eta orain Karolinaren egoera nola dago, ze puntutan aurkitzen gara? Momentuz prozesu judiziala gelditurik dago, baina horrek ez du esan nahi ez dagoela etxegabetze arriskurik, tamalez. Oraindik ez da arazorik konpondu, eta gu gabiltza testarekin hitz egiten saiatzen alokairu kontratua lortzeko. Eta bitartekaritza maila nola joan zen? Kontua testak eskatzen duen bakarra dela etxea berreskuratzea. Orain arte hori izan da haien posizioa, bi etxegabetzeak ekiditzerakoan esan dute epaitegian negoziatu nahi zutela gurekin, baina ez dago borondaterik haien aldez, edo ez dugu izan bestelako berririk, bakarrik Karolinari diru eskaintzen diote etxetik juteko presio horrekin, baina ez dute beste alternatibarik eskaintzen, eta hor gabiltza kontaktu bat lortu izan genuen bitartekaritza mailan orain arte ez duguna izan, hemen testak ez du bulegorik, baina daude bi enpresa lan egiten dutela haren kudeak eta lanetan, eta bi enpresek ukatu digute behin eta berriz testarekiko kontaktu bat izateko aukera, eta azkenik lortu dugu baina oraindik prozesuan gaude, negoziazio prozesu hortan gaude. Eta ez duzu haiengandik deus lortu momentuz? Ez. Karolina etxean geratu da, gu gaudelako hor, gure laguntza dagoelako hor, eta gizartea mobilizatu zelako bi etxegabetzeak ekiditeko, baina testaren aldetik ez dago borondate positiborik biontzako ona den modu batean konpontzeko gatazka. Eta modu orokor batean, nola ikusten duzu etxe bizitzaren egoera Nafarroan? Alokairuak geroz eta altuago daudela nabaria da, nik uste alokairuan bizi garen guztiok badakigula. Datu batzuk emateagatik, orain gehieneko prezio historikoan gaude, generalean Nafarroan 10,30 euro ordaintzen dira metro karratuko, Iruñerrian 11,10 euro metro karratuko dira, eta hau alderatuz adibidez pasaden urteko urriarekin, 6,7 igo da prezioa hor. Gero baita, guk kokatzen dugu arazoa dagoela etxe bizitza eskuratzeko momentuan, ez dagoela etxe bizitzarik, etxe bizitza huts pilo bat daude, ez daudenak merkatuan sarturik,
Eta orduan ez da hainbeste etxe bizitzak egiteko edo eraikitzeko beharra, baizik eta ez dugula eskuratzeko aukerarik. Daudelako filtro ekonomiko oso altuak eta oso zorrotzak, baita pertsona migrante bazara badaude filtro arrazista pilo bat ukatzen dutenak aukera hori etxe bizitza batean sartzeko, etxe jabeek ez dutelako zu horregotea nahi, egora nahiko latza zentzu hortan. Eta zein da egoera honen jatorria edo zergatik egon da egoera hori? Kontua da hemen daudela hainbat etxai nolabait deitzagatik, hainbat jabe mota, azken finean merkatuan lehiatzen daudenak. Hor badaude, adibidez, pisu turistikoak igotze dutela prezioa, ateratzen dutelako etekin askoz gehiago gaueko zerbitzuagatik kobratzeagatik, orduan igotzen da generalean auzortako prezioa, baita funts putreekin haiek egiten dutena generalean da erosi etxebizitza pilo bat etxeak apaindu eta orduan merkatuan sartu askoz prezio asko altuago batekin, orduan baita generalean prezioa igotzen da, hor dagoen lehian azken finean dabiltza etekin alik eta altuena ateratzen saiatzen eta prezioa igotzen doa, langile klasearentzako okerrago datorren egoeran. Eta hau, alokairuan bakarrik gertatzen den zerbait da, edo salerosketan ere gertatzen da? Osea, guk bai aztertzen dugula edo kokatzen dugula gehiago gatazka dagoela alokairuan orain, lehengo 2008ko krisi ekonomikoan, hipotekekin egon zelako gatazka pilo bat, eta hortik juntzelako jende asko alokairura hipoteka ordaindu ezin ez dutelako. Egia da dena den salerosketaren inguruan orain dagoela zailtasuna baita hipoteka bat lortzeko daudelako baita filtro oso altuak, eta dagoelako orain ematen dituzte tipo variable deitzen duten interesekin, orduan baita hor igotzen da edo baldintzatzen da pilo bat, zein den testuinguru edo testuingurua baliatzen dute justifikatzeko prezio igoera ematea. Atzo, berrietan ikusi genuen 2025ean Iruña eremu tentsionatu gisa izendatuko dutela. Zer esan nahi du honek? Neurri honek egiten duena da alokairuaren prezioa mugatu bakarrik, ez du esan nahi orain arte eman diren alokairuen prezio jaitsiera egongo denik, zure prezioa hortik baino altuago dago, mugatuta dago bakarrik, baina ez du esan nahi guztiok jaitsiera bat izango dugunik edo. Kontua da horrekin baita, instituzioak badituztela datu pilo bat eskuragarri, baina guk ez ditugu hain eskura, ez da, konprobatzeko nola dauden eremu guztiak, eta ikusteko beste eremu batzuk tentsionatuk izan aldiren edo ez. Eta orain, momentu honetan ez dago alokairuaren mugarik, bakoitzak erabaki dezakez prezio jarri? Teorikoki badaude, kontua da trikimaioak erabiltzen direla askotan hori ekiditzeko, urte batetik bestera igotzeko prezioa badau neurtuta IPC-aren inguruan 2024erako egoerarentzat 3% zen muga, baina etxe jabeek egite dute aprobat nahi dutena, edo saiatzen dira holako legeak tranpeatzen haien mesederako. Eta orain, 2025ean ezarriko den izendapen hori, nahikoa iruditzen zaizue? Ez. Kontua da, holako erreformek, agian egoera kaskartzea gelditzen dutela apur bat, baina dena den etxe bizitza merkantzia da oraindik, ez du arazoa erroz konpontzen zentzu horretan, eta baita aste honetan atera dela berria eta
lege aldetik dago ezarrita, baina ikusi beharko da baita aplikatuko den edo ez, etxe jabeek beste trikimailurik asmatuko duten haien mesederako edo ez, ikusi behar da oraindik zer gertatuko den. Eta dena den lehen esan dudana, bakarrik mugatzen dela prezioa, ez dela jeitsiko edo ez duela generalean jeitsiera bat ekarriko. Legean borondate ona ikusten da, baina gero praktikan ikusi beharko da nola eragiten duen, ez? Eta, zer egin daiteke egoera honi buelta emateko? Guk kokatuta gatazka generalean ematen dela etxebizitza merkantzia bat delakoan, orduan horrek esan nahi du antolakuntza behar dugula. Gure egunerakotasunean ematen diren arazoei aurre egiteko antolakuntza behar dugula, eta baita egoera hau beste modu batekoa izateko antolakuntza behar dugula, indarrak batu behar ditugula eta antolakuntza behar dugula. Hori da puntu nagusia. Eta zuentzako, zein izango litzateke egoera ideala? Etxebizitza merkantzia ez izatea. Eta horretarako etxebizitza publikoa egitea ezagik gustatuko litzaitzueke? Kontua da, naiz eta estatuak edo instituzioek kudeatu hori, azken finean merkatuan daude etxebizitza horiek baita, ordaindu behar duzu etxebizitza horiengatik baita, jarraitzen du arazoak hor izkutuan, naiz eta apur bat hobe dirudien egoerak, gero baita badaude bete behar diren filtro pilo bat burokratikoki, oso zorrotzak dira zentzu hortan, eta ez da hain erraza ez da holako etxebizitza bat eskuratzea. Eta, hau salatzeko, abenduaren 14an, egingo duzue manifestazio bat Bilbon, ezta? Bai. Eta zeintzuk dira pixkat aldarriak? Alde batetik, etxebizitzaren desmerkantilizazioa da aldarri nagusiena edo maksimoena. Baita, kokatzea langile klasearen pobretzea ematen ari dela orain, hori etxebizitza bat eskuratzeko zailtasunekin edo ezintasunarekin baita, eta beste aldetik badagolako aberastasunaren metaketa bat gutxi batzuen eskuan, hori etxebizitzara eskuratzeko zailtasuna generalean edo ezintasuna dagoelako kalean bizi den jende pilo bat baita, eta batez ere baita salatzea politikariek egiten dituzten neurriak ez dutela arazoa konpontzen. Azken finean askotan ikusten dugu ematen diren diru laguntzak bukatzen dutela etxe jabeen eskuetan, nahiz eta zuri 200 euroko diru laguntza bat eman, 200 euro igotzen zaizu alokairu, orduan pasatzen da alde publikotik esku pribatuetara diru hori eta ez du maizterrentzako mesederik egiten ez da zentzu hortan, eta hori da gehien bat. Eta zergatik erabaki duzue Bilbon egitea? Apur bat Euskal Herriko hiriburu bezala hartzen delako imaginario kolektiboan. Dena den, Iruñan baita zerbait egiteko asmoa dugu. Eta beste eragile batzuekin egon zarete elkarlanean hau antolatzeko? Bai, lehen komentatutako Euskal Herriko etxebizitza sindikatuen sarea dago hemen, eta baita etxebizitza sindikatu sozialistarekin. Eta zer harrera espero da, eta zer da espero duzuena manifestazio honetan? Gehien bat diskurtso hau gizartean zabaltzea eta etxebizitzaren aldeko borroka sustatzea, indar metaketa bat ematea hor, gizarteko langile klasea generalean antolatzea honen aurka eta hor indar bat ematea. Anella, ez dago galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, jendeari ez dakit gonbidapena luzatu. Bai, manifestaziorako gonbidapena noski. Zuri mila esker onera gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta ea zer moduz joaten den abenduak 14ko manifestazioa. Mila esker zuri baita.
Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.